Erderaz, dan erderaz, hemen minizat dan erderaz. Den erderaz. Erderaz bai, den erderaz. Den erderaz. Da guk erderaz ezkinekion, da erderaz egin beharra genduken. Da beti kastigatuta ote ginen. Belorik ote ginen. Euskaraz zike gendunen. Euskaraz ezin gendunen. Da erderaz ezkinekion? Zigorture bai. Hor eskua jarri da por nada. Baina horrek min gehiago ematen zigun tratuak. Oso tristia zen. Ezin zenuleko zuk ikasi, ezin esan, ezin nin nahi zenuna, eta ze izango zaitu eta kasera burra. Horrek ematen du min ondila emate zaitu. La casera. Zateo, la casera, orduan ez duen usten euskera zitien. Orduan debekautatzean euskera zitia. Eta nien izen tontana. Gutxiko dut izan tontana ez nintzen. Eta ez jakin bezernekin da ezer, ale al pelotón de los torpes, atzeatzea usten ninduen. Egu maiztu erderaldun, bai, orduan erderaz, eta bakintze egizkon guri. Euskera zentzun eskero? Hori puntu kendu, gure puntua zeinu izetezan, banku bat bestea puntua eskekin mazagun, batzatik atzezna. A ver, 2 puntos adelantago, 2 mesas, 2 bancos, 3 bancos. En primer banco, el que tenía aukera, banku ze geixen, puntua zeinu geixen. Eta orduan, bakitu, zeike juzkon guri, paseta zan da, itxasero, amazero, egotan bagitxe euskera zerbetan. Bueno, ayer pasé yo y estabas hablando en castellano. 2 puntos menos, a la mesa de atrás. Eta bakizu ze egiten zion, bate ematen zion anillo bat. Eta arek egin berzun, beste bat euskaraz egiten harrapatzen bali mazun, anillo guari eman. Eta urrengoak besteai, hola. Eta gero urrengo una eskola joten ginenean, a ver, tu a quién le has dado el anillo? Esango zion beak emandakoari. Arek esaten zion olakoi. Beste arek bestei, danakan pasautako guzteik mortua, kastigua. Eta mutilak gaizkina ibiltzen zianen, mutila baldin zian jo ite zitun. Jo. Ola ipini, behatzak, ola eskuk, eta goitu bera, behatzak, makilak.